Igor deitzen naiz. Eta ni Michel. Bilboko okupazio bulegokoak eta Gaztelania ikusiko gara. Bilboko okupazio bulegoa sortu zen duela 4 urte eta piko, Bilbon. Pizkat ikusita okupazio mugimenduaren baitan zegoen utxune bat nahiko nabarmena zena orain ordura arte, zena okupatu nahi zuen jendeak sokala batzutan informazio askorik nola okupatzeko eta batez be nola ondo okupatzeko, hau da. Eta azkenan hori da gure lana batez be, ez? Jendeari azaldu zer den okupazioa, baina nola okupatu eta nola ondo okupatu. Zelan egin, noiz den non egin behar duzu, nola. Bai, ikusten genuela gaztetxeek euren izaeragatik beragatik egiten zutela lan hori, ez? Batzegoela gaztetxen arteko harreman hori, eta gurera beha gaztetxeak etorri izan dira, baina gehien bat etxe bizitzaren kontuarekin arikozen gara eta hori. Azkenean normalean etxen kontuak maila individualago baten geratzen ziren, ez? Hor guzti horretan guk egin dugu nola baiteko kolektibizatze lan bat. Azkenan ez dela etxe bateko asuntua edo beste etxe bateko asuntua baizik eta arazo kolektibo eta pizkat orain arte dispersatuta egon garena, gaur egun bai balio du Bilboko okupazio bulegoak, nik uste dut, egiteko lan eman komun bat eta guztiak eukitzea foro bat, leku bat, horri buruz hitz egiteko, horri buruz informatzeko, bata bestengandik ikasteko eta bar. Jabetza pribatu sakratu dela gizarte honetan zertarako okupatu, zuen ustez? Hain zuzen ere kontraesan hori mahai gainean jartzeko. Gazteok bizi izan dugun egoera lanaren inguruan, hau da, lanaren prekarizazioaren inguruan, hori betianik bizi izan dugu, ez? Orduan, nik uste adibidez ni hasi nintzanean guzti honetan eta okupatzea argi neukanean eta nire planteamendua zen, precisamente hori nik nuela nire denbora esklabizatu nahi, nuelako pendiente egon nahi, hori, ez dakit, 1000 lanetan ibiltzeko beharra eusitzearren, baina hori 1000 lan gundanak txarto pagatutakoak, azkenean ez daukazu hori zure bizi proiektu propioa eraikitzeko ez denborarik, ez aukerarik, ez ezer. Azkenean da prekarizazioaren aurkako ekintza bat, zuzena, okupatzea, eta hori horrela den bitartean, lehen komentatu gana, nik uste dut dela zerbait arrunta normala, naturala, ondorio bat izatea, egoraren ondorio bat izatea, jendeak okupatzea, eta da autogestio ariketa bat. Orduan, etxe bizitza bat okupatzeak berez bebai emutu badaukaz bere besteko arazo batzuk, ez da gauza segurua, ikusi gu bebai etxe bat erosteak eman dituen segurtasunak eta, ez? Baina hala ere ez daukasan segurtasun horrek bestalde batetik irabazten dituzu zeure bizitza alik eta modu koherentenean edo eraikitzeko aukera hori bertarretu man izan dago. Batez ere azpimarratu nahi nuke, batez ere hori, jendea animatu behar izan hori ikusita, informatzea posiblea dela, legitimoa dela, beste alde batetik nik ulertzen dut egotea mito hori, okupatzea dela zerbait inestablea, inseguroa, sartuko zara etxe batean eta bi astetan kanpora botako zaituztela, hortik da horren desinformazio eta mito bat, bizkat hori gainditzeko eta ekiditzeko informazioa bardena, horretarako gaude tartean gu, beste batzuekin batera, Bilboko okupazio bulegoa, itzaldi horretan horri buruz hitz egingo dugu, nik uste dut, okupatzeari buruz eta okupazioari buruz, igual maila, ez dakit nola ditu teorikoa edo, baina batez ere praktikoari buruz ere nik uste dut, ez? Eta batez ere nire gustatu luketzadeke, jendeak hitz egitea, bizitza ereduari buruz apurtxo bat, eta ea posible den okupatzea, zergatik okupatzen dugun, eta zergatik ez dugun okupatzen. Guk hasiera baten planteatu genuenean okupazio bulegoa, guk egin genuen analisi bat, non ikusten genuen okupazioa, sistema kapitalistak sortzen dituen arazo batzuei, guzti horreko edo kontraesan, edo guzti horren inguruan kontraesana azaleratzeko eta denbora pasatzen doa, guk euki genituen barren eztabaida hauek, igual duela 5 urte euki genituen, okupazio bulegoa berez sortu edo plazaratu aurretik. Eta gazteekin gauza guzti horrek berriro planteatzea eta gure pentsakera gure analisi hori eraldatzen joateko aukera emango du eta jendeak hori bere
gaur egungo egoera berplanteatzen duen heinean eta horretan gure aletxoa jarri dezakegun heinean, hori bai asmoa da.